Landerra aurreko etxea eta Hendik Alegarra ditugu gaur kontan gurekin platoan, atxaldeon biei. Atxaldeon. Atxaldeon. Bueno, konta iguzu pixkat nortzuk zareten, ondik zatozten? Bueno, nik Landera aurreko etxea izena daukat, 51 urte ditut. Lanbidez suhiltzailea naiz, Oronozen, hemen Nafarroko iparraldean. Eta seme alaba bana dauzkat, eta hori da gutxi gora bera. Eta zer gustatzen zaizu egitea zure denbora librian? Denbora librian. Bai, asko gustatzen zait baratzan aitzea. Eta egiten dut zaletasunez, noski, gustatzen zaidalako. Baita ere gustatzen zait herrira joatea, asteburutan eta hola. Eta, bueno, gero kirola egiten dut ere bai, eta gustatzen zait ere itsasora joatea, noizbait, txalupa bat daukat lagun batzuekin, eta ibiltzen gara noizbait itsasotik eta horrela. Orduan plan anitzak egite dituzu denbora duzunean, eta bueno, esaten dut ere, ez da gitalizako da, baina suhiltzaileek denbora dexente daukazue libre, ez? Bai, hala ba. Orduan aukera duzu gauz ezberdinak egiteko eta probatzeko, ez da? Ezin daukatu, hala da. Zure kasuan Hendika? Ni Hendika Alegarra naiz, 22 urte ditut eta Txandreakoa naiz. Eta orain bukatu berri dut irakasle izateko masterra, KAP edo deitzen zaion hori, Euskal ikasketak egin dituen Gasteizen, 4 urtez, eta orain hori egin berri dut hemen Iruñen, eta orain irakasle izateko prest nolabait, eta Euskalo da zer egingo dudan hemendik aurrera. Bueno, orduan gogotxo zaude irakaskuntza mundu hortan sartzeko? Bai, niri asko gustatzen zait nahiko argi neukan, baina gainera ikusten ari naiz azken aldian are gehiago gustatzen zaidala, eta bai. Eta horretaz aparte, irakaskuntzaz edo aparte, zeintzuk dira zure afizioak? Bueno, bertsolari ere naiz, bai. Horten gainera lehenbiziko aldiz hartu nuen parte Nafarroako txapelketan, eta bueno, hor... Esperientzia polita? Bai, esperientzia polita eta errepikatzeko modukoa, eta hor segituko dut. Horretaz gain, kirola ere gustatzen zait, palaz aritzen naiz batez ere, lagun artean eta, baina aritzen naiz, hor auzoan. Zer gehiago, trikitixa ikasten hasi naiz, trikitixa jotzen, txistua ere jotzen dut. Eta gero, herrira ere batzutan joatea gustatzen zait, Goldaratz, familiaren herria baita. Eta horixe, eta gero lagunekin egotea, parrandan egitea. Parranda egitea, gure adineko jendeari gustatu izaizkion gauzak. Bueno, orduan esan daiteke euskal filologo petoa zarela, trikitixa ikasten, bertsolaria, hortxe top 10ean erraten dena, ez? Bai, estereotipoak jarraitzen dituen horietakoa. Bueno, dakizuen bezala programaren helburua bi nafar elkartza da, leku ezberdinetakoak eta errealitate ezberdinak dituztenak euskararekiko eta kulturarekiko ere bai. Eta euskararen gaian sakondu aurretik gustatzen zaigu galdera motz batzuk egin eta pixka zuen burua oekixago ezagutzea. Presta dute? Bai, noski. Galderen dako? Bueno, galdera batzuk normala xagoa dira eta beste batzuk bere xagoa, baina ea zer moduz joaten diren. Lehenengo galdera da, ea mendia edo itsasoa gustatzen zaizuen gehiago? Niri kosta zaite aukeratzea. Hurbilagoa egiten zain mendia, baina itsasoa gustatzen zait ikaragarria ere. Orduan, baduzu ohitura asteburutan mendira joateko eta gero udan itsasora, nola izaten da? Seguro gehiago ibiltzen naizela mendian, baina esan dudan bezala tarteka itsasora ateratzen naiz. Eta adibidez aste honetan badut asmoa egiteko trabesiatxo bat, Getariatik Hendaiara eta adibidez. Eta halako trabesiak egite dituzuenean, arrantzatzeko ohitura daukazue? Jo, egia esan ez. Ez dakit arrantzatzen, ez naiz saiatu gehiegi, baina... noizbait behar bada ikasiko dut. Zure helburua gehiago izaten agian itsasoa ezagutu, itsasoan... Nabigatzea. Nabigatzea. Bai, belauntziakin ibiltzen gara, eta haizeak ulertzea eta... Kurioso izango da hori ere, ez? Bai, polita, oso polita, bai. Zure kasuan, itsasoa edo mendia nahiago? Nik ere ez dakit oso garbi zer erantzun, agian esango nizkoen mendia, ez naiz ez batean, ez bestean asko ibiltzen den horietakoa, baina esan dizuan bezala, herria nahiko, gune menditsu batean egonik eta herri txiki batekoa, gustatzen zait, ez naiz asko ibiltzen esan bezala, baina gustatzen zait joatea, eta gero itsasoa ere berez, udan eta noizean behin gutxitan joaten naiz, baina gustatzen zait joatea,
noizean behin ikustea ere nolabait lasaitasun hori ematen du, ez? Txasoa askotan esatute bukaera bezalako bat dela, ez? Lurra bukatzen da eta hor hasten da beste zerbait eta horrek ere sortzen duela goxotasun moduko bat, ez da? Eta urtaro bat aukeratu ez gero, zein aukeratuko zenuten? Nik udaberria segurazki. Bai? Horregatik pozik nago. Bai, udaberria segurazki. Bai, gustatzen zait egun luzea, gustatzen zait mendia berdetzen den momentu hori, gero nire lana dela eta tokatzen zaigu asko joatea mendira, justo negua bukaeran hasten dela, ja gutxi gora bera udaberria, eta niretzat oso momentu polita izaten da. Su asko egoten direlako joaten zareten mendira, bai ez? Horreazten dire belarrak erretzen eta... Bai, eta mendian egiten zaigu gaua eta momentu hori nahiko magikoa izaten da. Sua dagoela eta luzatzen dela eguna eta temperatura joaten da epeltzen eta oso polita izaten da. Eta beldur puntua sentitzen alduzu, Bueno, ohitua gaude, ez dugu beldurrik sentitzen mendian. Normalian badakizu nondik nora joaten den sua eta... Bai, izaten dire, noizean behinka izaten dira ezbehar batzuk edo ezusteko batzuk, ez? Aurten bera, eduki ditugu pare bat susto, ez nik, beste lankide batzuk, baina ez da normalena izaten. Izaten da, igual egoera berezi batzuk daudela, egun oso beruak eta suaren portaera arraroa izaten dela noizbait, momentu horretan noski, bai beldurra sentituko dela, baina orokorrean ez. Zure kasuan endika? Nik igual uda esango nizuke, udaberri bukaera eta uda hasiera agian tarte hori, ez, maiatza ekaina, uztaia, agian da gehien gustatzen zaidana, kurtso bukaerarekin, ez, oporren hasiera, motivazio moduko bat, ez? Bai, motivazioa, nolabait lagunekin gehiago egoteko denbora, udako festak hasten dira, ez? Oporretan kanpora joateko ere, itsasora joateko edo mendira joateko aproposak, eta nik izango nuke, hori. Ni gainera maiatza bukaerakoa naiz, orduan igual nire barroan bago maiatza bukaerara iritsi eta berriz hasteko udarekin eta beste etapa batekin. Beste etapa batekin hori da. Bueno, ez dakit animali zaleak zareten, natura zaleak bai, bauza animaliren bat berezikin maite duzuena? Nik ez nuke bat bereiztuko besteen gainean, ez? Gustatzen zaizkit orokorrean, baina ez nuke bat esango besteren gainean. Badu txakur bat, baina egia esan hortan bai sentitzen naizela zaharra. Ikusten dut egun edo gaur jende gazteak animaliekiko daukala beste sensibilidade bat. Beste txikimendu bat bezala, ez da? Bai. Eta ez da erabat zure kasua? Ez da erabat nire kasua. Maite dut nire txakurra, baina ez da niretzako, ezin dut konparatu pertsonekin, ez? Zure kasuan baduz animaliekiko lako loturaren bat? Ez bereziki, ez. Egia da, esan dizuna lehen, herrian adibidez ez, familiak eta baditu animaliak, olioak, txakurrak, zaldiak, eta, nolabaiteko hurbiltasun bat alde horretatik daukat, baina ez naute bereziki, ez dut olako bereziki atxikimendurik haiekiko, eta adibidez nik nire etxean, ez nuke seguraski animaliarik izango. Azken aldian modan dago, ez? Hiria txakurrez betetzerari da, pisuak ere bai. Ez zait erakartzen eta gainera ez dakit nik ez dut ikusten tokirik onena denik edo ez dakit. Eta nik ere ez dut beharrik ikusten animali bat izateko horralgoan. Orduan nik uste ez nukela izango, ninguna euskal. Bai, urteekin agian aldatuko zaizu, ez? Bueno, zuk herri txiki bat daukazula aipatu diguzu, baina txantrean bizi zara, hirian, erran daiteke, eta zure kasuan herrian bizitu izan zara eta orain hirira egin duzu buelta, ez? Bai. Askotan bizitzak eramaten zaitu batera edo bestera, baina aukeratzekotan zeinetan geldituko zineten? Niri gustatzen zait herriko bizitza, bai. Gustatzen zait herriko bizimodua. Hiriak noski baditula bere aldeak eta baita ere goxo nago bizi izaten hirian, baina
gustatzen zait lasaitasuna, gustatzen zait bai, etxetik ateratzea gehiegi jantzi gabe, ematea pasioa etxetik atera eta bertan mendia ukitzea, hori asko gustatzen zait. Sentsazio hori, ezta? Bai. Bai, eta aukeratzekotan hori aukeratuko nuke, bai. Zure kasuan, Andika? Nik uste kontrakoa, nik uste oraingoz hiria. Herria ere gustatzen zait, baina hiriak beste aukera batzuk eskaintzen ditu eta pixka bat mota guztiako jendearekin egoteko, ekintza desberdinak egiteko, azkenean nolabait aktiboago zaude hirian eta nik oraingoz horri ikusten dut nire burua. Euskal Herrian aurrerago nekatuko naiz hiriaz eta nahiago lasaitasuna eta baina oraingoz hirian nahiago. Eta bat aukeratzekotan zeinekin geldituko zinen, ze hiritan biziko zinen? Ez dakit, etxera joko dut eta oraingoz Iruña esan dut. Bai, Gasteizen ere bizi izan naiz 4 urtez, han ikasi dut eta astean zeharran egon izan naiz, adibidez, eta Sanbarrut asko gustatu zaidala. Oso giro politia dago bertan, batez ere ikasle giroa ez, eta oso gustora egon naiz, baina Iruñarekiko atxikimendu bat, ez? Bai, nahiko indartsua daukat eta oraingoz hor geldituko nintzateke. Zure kasuan? Ba, hiria baita ere Iruña aukeratuko nuke. Eta herria aukeratzekotan? Herria aukeratzekotan, orain arte, bai, Basaburura joango nintzen berriro, hor oso gustora egon naizelako. Eta ez dut baztertzen, gainera, egunen baten berriz itzultzea, baina baita ere pentsatzen dut, noizean behinka pentsatzen dut, zahartzaroari begira edo, igual Mediterraneo aldean ere txitzaigala inportako asko. Itxasoari begira. Bai. Planak aldatu joaten dira, ez? Garaiaren arabera gauzako oso ezberdin ikusten dira, ez da? Batzutan igual da amesteko behar hori, ez? Gero igual momentu da ailegatuta, loturak ere loturak dira eta hemen sustraia ditugu, ez? Baina, hori pentsatzeak balio dit, ez? Pentsatzeko beste bizimodu bat edukiko dudala, ez dakit. Eta, itsasora begira gutxi gora bera. Itsaso aipatu duzula eta Mediterraneoa, badago bidaien bat zuen kasuan bereziki burutan duzuena edo desio duzuena? Esango dizuten naizela oso bidaiari egia esan. Egin izan ditudan bidaiak gozatu izan ditut eta gustura egin ditut, baina ez dut bidai askorik egiten. Eta egia esan ez dut leku bat bisitatu nahiko nukena. Egia da, egin ditudan bidaia gainera, Europan eta herrialde batzuk bisitatu izan ditut, hori egia da, Finlandia, Pragan ere egon ginen, Irlanda, Europan zehar hil naiz, baina munduan zehar ez, eta hori igual, gustatuko litzaidakela mundu pixka gehiago ezagutzea, Ameriketan, Ego Amerika bat ere gustatuko litzaidake ezagutzea, Afrika ere bai, Afrika gustatu ditzaidake Afrika ezagutzea gian, baina ez dut toki konkretu bat bisitatu nahi dudana. Zure kasuan, Lander? Ez naiz sobera bidaiari, baina badire toki batzuk ezagutu nahi ditudanak, bai. Gustatuko litzaidake Mexikora joatea, adibidez, Nepalera ere bai, gustatuko litzaidake. Eta gero, iaz egon nintzen Marokon, lehenbiziko aldiz, eta asko gustatu zitzaidan. Eta itzuliko nintzateke gustora ere bai. Kontraste handia dago hemendik Marokora zure ustez? Badago. Nik uste nuena, baina askoz gehiago. Bai, badago. Berezia da, ez? Han badagoen kontrastiare ikustea, badago jende aberatsa asko eta pobrea, ez? Bai. Biak elkartzen dira. Gu ibili ginen Marraketxeren aldean eta hortik mendira joan ginen. Atlas aldera? Atlas aldera. Eta Atlaseko herri txikik daukate beste bizimodu bat, behar bada hemen topatu zenezakeena duela, ez dakit, 50 urte edo, ez? Orduan oso berezia da ikustea beste kasi zibilizazio bat, ez? Eta nahiz eta sentitu oso arrotza eta oso, azkenen inbaditzailea nola baitez. Ostras, berriro ikusiko nuke. Gustora joango zinen berriz ere. Bai.
bai gustora. Bueno, alde batetik bestera ibiltzen zarete, baina, bueno, distantzia ezberdinetan. Zai gustatzen zaizuen tarte bat lasai hartu eta irakurtzen jartzi adibidez, irakurzalea zarete? Horta ere, begira, filologoa naiz, baina gezurra ez naiz oso irakurzalea baino, ez naiz oso irakurlea esango dizut. Ze irakurtzen dudanean, egia da, gustora irakurtzen dudala normalean, baina normalean nire aisialdia beste gauzatzu eskaintzen dit, eta ez dut sobera irakurtzen. Egia da, orain ari naizela, pixka bat, liburu batzuekin. Orain adibidez irakurtzen ari naiz Uxue Alberdiren Janis Joplin, baina orokorrean ez dut askorik irakurtzen. Eta aukeratzekotan, Janis Joplin biografia modukoa da, fantasiari lotua. Halakoa gustatzen zaizkizu novela kutsua daukatenak edo denetatik irakurtzen duzu? Irakurtzen dudanean, normalean novela kutsuko liburuak irakurtzen ditut bai, eta ia beti euskaraz. Hori bai. Horan saiatzen zara pixka euskal literaturaren ekonomia bultzatzen. Gutxi irakurtzen dut, baina irakurtzen dudana euskaraz eta bai, alde horretatik bai. Eta saiatzen zara emakumezkoak eta gizonezkoak hori kontutan hartzen edo pixka aukera dagoenaren arabera? Bai, kontuan hartzen dut norden idazlea noski eta ze ikuspuntutatik idazten dena bai. Baina esate dizudana askorik ez dut irakurtzen, baina bai, noski kontuan hartzen dut guztia da horrek azkenean normalean irakurtzen ditudan liburuak jendeak nolabait gomendatuak dira, ez? Alde horretatik, baina aldez aurretik bakizu gutxi berara ze norabidetan doan, ez? Orduan, bai, kontuan hartzen. Zure kasuan irakurtzailea zara? Egia esan ez. Beti, irakurtzen dut, baina liburuak baino, beti edo artikuluak, edo ensaio modukoak, edo halako historiek ez. Gero, beti eukitzen ditut liburu batzuk mesanotxean, baina ez ditut bukatzen egia esateko. Joaten naiz lotara eta irakurtzen dut pixka bat, baina gehienetan pare bat orrialde... Eta ez zara hortik pasatzen. Esate dute gomendio bezala, halakotan ona izaten dela batzutan gazte literatura irakurtzen hastea, fintsuago direlako eta engantzatzeko modu bat omen da. Orduan, omen daude batzukola helduendako ere egokiak, gero pasako izu zerrenda. Musika aldetik, bazarete musikazaliak? Ni bai. Eta euskal musika entzuten duzu? Pixkat, bai. Ze talde adibidez gustatzen zaizu edo kantautore? Berri txarrak adibidez gustatzen zait. Azken honetan talde berri batzuk gaitu ditut, baina ez ditut igual izenak ere oroituko. Baina orain jaialdien garaia datorrela eta hainbat jaialditan ikusi dut adibidez BBK Live horretan euskal talde batzuk daudela. Eta bideoak ikusten ditut, baina egia esan ez ditut izenak hola memorizatu. Gustatzen zait hori egitea. Gero EH zuzenean egiten dela iparralden eta baita ere hor aurten entzun ditut talde berri batzuk eta... Orduan saiatzen zara ez, talde berriak ezagutzen eta pixkat? Bai, gustatzen zait, bai. Zure kasuan hendika ze talde ikizu gustatu? Ez daukatola talde... Nizuke izen bat esango egia esan, musika gustatzen zait, baina entzuten dudanean, jarrita badago gustora entzuten dut, baina naiz musika entzuten jartzen den horietako ez egin dut esan. Eta egia esan, batez ere euskal musika hori bai, entzuten dut, igual giroa, nagoen giroetan eta horrelako musika goten delako normalean, baina ez nizuke esango talde bat edo autore bat bereziki. Euskal Herriko kulturan, bai literaturan, bai kirolean ere bai, badaude pertsona batzuk bai ikono modukoak direnak ez. Zaila da egingo dizudan galdera, baina bat aukeratzekotan zein aukeratuko zenuten? Euskal munduan... Bai, izan daiteke kulturan, bertsolaritzan, musikan, literaturan, bai ekarpenak eman dizkiolako, pertsona publikoa edo atzeko lana egin duena ez, baina zuendako aipagarria dena. Niretza dudik gabe Mikel Laboa. Bai. Oso pertsonai importantea iruditu zait, hola kulturan, musikan eta nolabait ere artean, orokorrean, zeren musikan izan da
pues, norman apurtzaile bat, oso bere garaian oso modernoa zena nolabait, eta bere musika gaur egun ere oraindik oso aurrerakoia iruditzen zait. Eta poesiaz aparte, melodietaz aparte, bazituen ere bai bere kutsu apurtzaile horiek, ez? Ez dakit, hizkuntzarekin nola jolasten zuen, soinu diferente, guturalak, ez dakit nola, eta hori dena iruditzen zaizela maisu bat. Hala ere, gaur egun laboa ikono bezala gelditu zaigun hontan, ez duzu sentsazio, agian nerea bakarrik da, baina laboaren alde bat bakarrik ezagutzen dugula. Aurpegi bat bakarrik gelditu dela bistan, eta agian bere aipatu duzun hori ez, soinuekin eta lekeitio bezalako kantak egin zituenean, horiek pixkat atzean gelditu diren sentsazioa daukazu edo ez? Behar bada. Bai, igual gelditu da alde komertzialena, nolabait, ez? Bai, posible da. Bai, baina, gero bera pertsonai bat oso borobila iruditzen zait izan zela, ez? Eta aparte, musiko izateaz aparte, pertsona bezala nik uste zela pertsona borobil bat, euskal munduari eman ziona sekulako bultzada, bere balio, ez dakit, humanoak direla eta oso maitagarria zen, eta nik ustez esaten duzun arlo hori orain ahaztu dena, justu dela berari nortasun gehien eman zion aldea, ez? Orduan hori hor egongo da beti. Zure kasuan, Endika, badago pertsonaren bat ola aipatu edo azpimarratu nahiko zenukena? Bueno, pixka bat nirela joko dut eta aipatuko dizut bertsolari bat. Maialen Lujanbe aipatuko dizut. Iruditzen zait, lortu duena txapeldun dugu eta hori erabat nabarmentzekoa, baina hori baino are gehiago nabarmenduko nuke horraino iristeko egin behar izan duena, ez? Eta gaur egun emakumeak bertso munduan gero eta gehiago sartzen ari dira, zorionez, baina bera esan dezakegu izan zela hori erakutsi zuen lehenbizikoa, ez? Edo bere burua ikusarazi zuen lehenbizikoa eta nolabait bestei bidea irekitzeko giltzetako bat eta nola sartu den mundu horretan eta nola jarraitzen duen eta nola den gaur egun erreferentzia edozein bertsolarintzat edo bertsolari edo bertsolaritza maite duen edo norentzat erreferente dena, baina hor nabarmenduko nukena batez ere da hori egin behar izan duen prozesua gizonek agintzen zuten edo esango dugu gizonak protagonista ziren eremu batean nola sartu den eta nola doan handitzen, ez? Bere izena eta bere izana bertan. Eta eraldatzen, ez? Pixka filosofiare, ez? Maialenek ere badu kutsu hori, ez? Eta gero hori da, bere kantaera bera eta kantaerarekin, esaten duen guztia, esan ongi egiteaz aparte, esaten dituen gauzak, ez? Mezuak, lehenago inork edo gutxik aipatutako gaietan ere sartzen ari baita eta hori nabarmenduko nuke batez ere. Interesgarria da bertsolaritzak ere hartu den dimentsioa, ez? Azkenean duela urte batzuk tabernako zeo zer zen, eta orain, telebistan ikusi dezakegu, bestetan ere bai, badago, ez? Aldatzen ari da bertsolaritza. Eta euskarari pixkat hurbiltzen edo lotuta, zuk hiru errealitate ezagutu dituzu, Orono zen, lanean zabiltzalako, gero Basaburuan bizi izan zara, eta Iruñakoa. Nola bizitu duzu euskararekiko prozesua edo zer realitatearekin topatu zara? Bueno, eta beste bat aipatuko nuke, ni duela 20 urte hemen bizi nintzen ere bai, ez? Iruñan. Orduan, alderatzen jarrita, konparaziorik igual interesgarriena, nire iruditzen zait, Iruñan euskararekiko duela 20 urte zegoen egoera, eta oraingoa jartzea bata bestearekin hola, ez? Bata besteari begira, esaten dena. Orduan, nik esango nuke euskerak aurrera egin duela, kristorena.
eta batez ere jende gazteari esker, ez? Ikastolak direla, euskal eskola publikoa, eta haitzen dela kalean, ez? Badala armariotik atera izan den zerbait, ez? Garai baten, ni Berriozarren bizitu nintzen gaztetan, eta hemen batzuoi deitzen zitzaigun nire gurasoei eta hola, los baskos. Eta orduan gu ja sentitzen ginen pixkat hola esaten genuen, los baskos hemen gara, guztio gara hemen euskalduna. Euskeraz hitz egin edo ez, baina hemen euskalduna gara. Eta gaur egun ez dago hori, ez dago, eta zer dela eta kriston aurrerakuntza egin dela, eta aurrerakuntza hori euskararena izan dela neurri handi batean, ez? Zuk aipatu duzulen, seme alaba batzu dituzula, bai? Bai. Haiek euskaraz hitz egite dute? Bai. Haien kuadrillan eta badaukate kontzientzia hori? Bai, egia da, basaburua dituzten lagunen arten gehiago egiten dutela euskaraz hemen baino. Hemen, eskoletan eta horrela, igual errotuagoa dago euskaraz hitz egitearena, baina gero igual aisialdian eta bere zeratan, behar badez hainbeste. Ez dago horren sustraitua euskaraz aritzea, ez? Baina, nire kasuan adibidez, nire seme-alabak egiten dute ahalegin hori, euskarara jotzearen ahalegina egiten dute. Kontzientziazio hori badago. Bai. Zuk zure inguruan nola ikusten duzu? Nik nahiko ongi ikusten dut hoberantz eta hori positiboa da. Bai ikusten dut dela aurreratzeko behar handia dagoela eta oraindik ere asko falta dela, ez? Nik horra barnenduko nuke, nire inguruan Iruñerrian adibidez, ere gazteen artean ezagutzan gorantz doala, ez? Gero ez da nolabait aur gehiago doaz eredura, ez? Eta horretatik gero ez da gehiago dakite euskaraz, eta erabilera ez doala neurri berean gora. Hori nabarmenduko nuke, hori dela nolabait horri eman marko litzaiokeela buelta, ez? Baina bai izango nuke poliki bada ere erabilera hori gorantz doala eta alde horretatik ikusten dut nolabait, esperantzarekin. Ikuste ari garela, poliki-poliki hori ezin da egun batetik bestera aldatu, garbi dago, eta nik uste poliki-poliki ari garela. Eta nik, adibidez, nire kasuan, bai ikusten dudala, adibidez, pixkat gazteagoen artean, ez, edo nolabait instituto garaian eta daudenen artean, zailagoa dela klasetik kanpo ez da ia entzuten, ez da euskara entzuten, izango nuke beste gauzatzuk dituztela buruan momentu horretan, eta ez dutela ere euskararekiko kontzientzia handirik gehienek nolabait, eta nik esango nuke garai hori pasata jendea hasten dela kontzientzia hori berreskuratzen nolabait, ez? Eta nire inguruan adibidez duela 5 urte edo askoz ere euskara gutxiago entzuten nuen, eta orain lagunekin izango nuke egiten dugula euskaraz ez dena, baina bai lehenago ia inoiz egiten ez zuen jendeak, gero eta gogo handiagoa dauka euskaraz egiteko, eta nire pozik nago ikusten, nik nolabait beti egin izan dut edo beti saiatu izan naiz ez, baina jendea lehenago egiten ez zuen eta orain saiatzen ari dena eta gogoa sartzen ari zaiona horri biltzeko eta alde horretatik itxaropentsu. Irakasle izateko masterra egin duzun honetan, imaginatut institutuan eginzko zenitula praktikak, eta euskarako irakasle bezala, ez banago oker? Hori da, eta horregatik esaten nizun ikusten dela... Nola egin zenituen? Nik, egunaten ibili nintzen lehenbizi eta 2 urdanan ondoren, orduan Iruñan biak, Txantrean eta Arrotxapean, eta nolabait esandakoa ez, ikusten da haientzat edo gehienentzat euskara dela eskolako hizkuntza bat, ikasteko hizkuntza ez, nolabait. Eta nik bai esango nukela, hortik aurrera hasten dela pixkat, bakoitzak bere bidea hartzen du eta denek ez, baina batzuk bai hasten direla horrela. Eta alde horretatik nik uste funtsezkoa dela
eskolan ere, nolabait eskola azkenean hezkuntza formalerako toki bat da, ez? Hezkuntza formalera bideratua, eta euskara jasoa berez ikasten dena bertan, baina nik esango nuke horrelako hizkuntza gutxitu baten kasuan, non kalean ez dago normalizatu eta batez ere Iruñerrian ez, non kalean ez duzun eta etxean askok ez duten egiten, eskolak berak bideratu beharko lukeela, erakutsi beharko lukeela ere lagun artean nola egin euskaraz, ez? Nik uste arazo bat dela, jende horrek ez daukala lagun artean euskaraz egiteko baliabiderik edo ez dakila nola egin, ez? Sentitzen du artifiziala bere euskara, nolabait oso jasoa, eta agian horregatik ere nolabait ez zaio gustatzen, ez? Euskaraz egitea, eta nik uste eskolak lehentasuna hezkuntza formala izan da ere lagundu beharko lukela eta horrelako tresnak eman, eta nik adibidez master bukaerako lana horretara bideratuta egin dut, pixkat eskaintzeko. Eskaintza kultural pixka gehiago euskaraz? Kulturala ez, baizik eta euskaraz egiteko baliabideak, hau da, lagun artean nola egiten den euskaraz, ez? Azkenean lagun arteko bizkera agia da nolabait normalean hizkuntza normalizatutan kalean sortzen dela, ez? Eskolan ez dute erakusten nola hitzin kalean, baina horrelako kasu batean nik uste eskolak lagun dezakela behintzat bidea irekitzen, ez? Eta alde horretatik adibidez nik probatu nuen, lan xume bat izan zen, baina ikusten zen ikasleek ez zutela ezagutzen horrelako hizkera eta azkenean nik esango nuke gustatu zitzaiela eta esango nuke hori bideratzeak bideak zabalditzakela gaztetxoek gero kalean ere euskara erabiltzeko. Zure kasuan, suhiltzaile bezala, imaginatzen dut gehiengoak euskara jakingo duela, baina praktikan jartzen alde euskara? Bai, gutxitan egunero 4 suhiltzaile gaude lanean, ez? Orduan, 4 ez baldin badakigu euskara, parkean eta bai solasten dugula, baina gero irteretan edo lana egin behar dugunean, ez da erresa 4 jakitea gure walkie-talkien bitartez da euskaraz hitz egiteko. Baina noizbait bai ematen dela ere bai eta egiten dugu euskaraz. Eta gero egia da, Baztan Bidasoa zonalde hortan jende gehien euskalduna dela eta beraientzat euskara oso naturala dela eta guri askotan hitz egiten digutela euskaraz. Eta orduan, beraiek ere bai eskertzen dutela guk euskaraz jakitea, ez? Eskertzen dute pila bat. Hala ere askotan 112arekin kontaktuan egongo zarete, imaginatzen dut. Bai. Ez dago oso jarria suhiltzaile prozesuan, baina horrek ere askotan sortuko du, ez? Hizkuntza batean hastea elkarrizketa eta hortan jarraitzea, ez? Bai, edo joaten zarela etxe batera edo bertakoek euskaraz egiten dizute eta euskaraz egiten baldin badugu guk beraiek hobeki sentitzen dira, eta hori sumatzen da berehala. Sumatzen da... Beste atxikimendu mota bat, ez? Beste lotura bat. Bai. Konfiantza halako bat. Bai. Eta aurkizunera begira, Nafarroan, nola ikusten duzu euskara? Nik lehenago izan dudana, ni itxaropentsu nago eta ikusten dut bidea mozten ez diguten bitartean behintzat, ikusten dut bidea egiten ari dela, poliki noski eta zaila da azkarrago egitea egia. Baina ikusten dut baietz ari dela kontuan hartu gara duela urte batzuk azkenean debekatuta zegoela euskara, ez hemen, eta galtzea egon zela hemengo toki askotan eta toki askotan galduta ere bai, eta berreskuratzen ari gara. Eta nik uste pazientzia izan behar dela, eta ikusten dut poliki ari garela. Eta gero erabileraz aparte, gero eta toki gehiagotan ikusten da ez, presentzia ere badauka nolabait ematen ari zaio, eta ni itxaropentsu. Zure kasuan ere? Ere bai, itxaropentsu guztiz. Bai, iruditzen zain noski faktore batzuk eman behar direla, ez?
bat nolabait individuala, gutako norbera bakoitzak hartu behar duela euskaraz hitz egiteko erabakia eta gero asoziatu euskaraz ari den jendearekin eta euskara erabiltzeko da, ez da gordeta edukitzeko. Eta gero ahalegin politikoa. Hemen euskaraz hitz egiteari utzi baldin bazitzaion politikagatik izan zen eta kontrakoa ere hala izan behar du, politikak lagundu behar du, politika aktiboak egiten eta euskara sustatzen eta hizkuntza minorizatu den heinean baita ere aparteko balio bat eman behar zaio, diskriminazio positibo bat eman behar zaio. Eta badaude hainbat, noski, hainbat obstakulo, hainbat, ez dakit, oztopo, baina ni orokorrean positiboa naiz ikusten dudalako ere bai energia dagoela, eta korrika dagoen aldi oro, sumatzen da hor dagoela zerbait intangible, ez materiala, azkenean hori ezin dena ito, Eta bizirik dagoena, Bizirik dagoena, bai. Eta gero praktiko izan behar du, balio behar du, izan behar da zerbait balio duna. Nik euskara behar dut, gauzak egiteko behar dut, orduan hortara alegatu behar dugu, Hori praktiko izatera eta zuk esaten duzun bezala, registro diferenteak, formala, administrazioan aritzekoa, kolokiala, lagunen artekoa. Hizkuntza normalizatu batek daukan azken finean, ez? Erderaz egiten dugunean, guk garbi dugu ez dugula berdin hitz egiten administrazioan edo lagunekin, edo... Eta euskarak ere behar du hori, eta toki askotan badauka, baina hemen nolabait bidea egiten ari garen honetan, jende askok behar ditu, ez? Erregistroiek eta horri ere funtsezkoa da, eta gero hori, batez ere, euskararen alde dagoen jende hor asko dagoena, nik esan nuke, igual falta zaiona puntu bat ohartzeko euskararen alde nago, baina egin behar dut euskaraz gainera, ez? Eta alde gotetik egitera pasatze hori, ez? Adibidez, euskaraldian ikusi genuen mezua, ezta? Eta horrek ere jarraipena izanen du eta izan behar du, funtsezkoa da iruditzen zailako hizkuntza bat azkenean, funtsezkoa da alde egotea eta horren aldeko politikak egitea eta horretan jarraitu behar da zalantzarik gabe, baina hortaz aparte norbanakoak zuk esan duzun bezala garbi izan behar du hizkuntza bat baldin badago komunikatzeko dela, ez? Orduan erabiltze horri manatzen diot nik hor egon behar da aurrera pena beste gauzatzen artean erabileran horretan egon beharko dela. Ea ala den, Lander eta Endika, saiatuko gara gure aldetik gure aletxoa jartzen, eta dagoeneko denbora pasa zaigu, baina esan plazer handi bat izan dela gure artean zuebiok edukitzea, eta espero dudala han edo hemen topatzi da eta elkarrekin euskaraz gozatzen jarraitzea. Beraz, mila esker eta ikusiko gara, beste bat arte. Eskerrik asko zuei, plazerra izan da. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.